Hemen derrigorrez bi aipatu beharko neben. Hardcorera sartu nostainak, mundu berri baterako atiak iriki nostainak, eta bakoitza bere erara, baina bide barrixak erakutsi nostainak, ez? Leheno eta bain izango zen Los Angeleseko Terror taldia, niretako bere biziko garrantzia eduki dauena, 18-17 urtekin entzun denean, izan zen beste dimensio batea saltaikia moduan, eta gero Aretxabaletako eta Arrasateko Drop taldea, niretako oso garrantzitu izan dena baita. Hemen be aurreko amoan bi aipatu beharko neben. Alde batetik, esan digun ne ustez musikalki perfektua dalako, hasieratik bukaerara, kantu danak, izango zen At the Gates taldean Slaughter of the Soul, bai? Eta gero, beste alde batetik, bere garaixan nire gaineukien inpaktu ondixatik, eta erakusten dauen konpromisotik sozialki eta politikoki bere lettertan eta abar, izango zen Nukleo Terko taldean Abriendo Fuego. Kantuak milaka egongo zian, hemen berriz be dinamika igualan jarraketako, bi aipatukot. Lehen eta behin dut taldean Inquisidoren dantza iluna, dalako obra maestra baten hasiera bikaina eta perfektua dalako. Eta ero bigarrenik Down to Nothing taldean Along for the Ride, transmititzen dauen energiatik, baloriatik eta perfektua dalako baita. Aukeratu dut galdera honetarako Telesforo Monzonen Txikia kantua, bere osotasunean hartuko neben, baina bai azpimarratuko neben azkenengo esaldika, ez? Dala gure aurrek biharko ikastoletan haien izenak abestu ditzaten herriarentzat biak hil baitziren. Eta hau aukeratu dut, uste hotelako gure herrisa memoria gabe geldiketan dabilela, eta bai uste dut ariketa sakon bat biharrezkoa izango zala, nor garen, zer garen, nondik gatozen birgo gorazteko eta kontutan eukiko. Egisa esan gustuko musikari asko eta asko dakot, baina nik uste dut musikari da mirezteko edo pertsona bat mirezteko, pertsona bea pertsonalki ezauketia biharrezkoa dela, gehien bat fatxada atzian pertsonea dauelako eta gero disgusto asko eruaten dialako. Eta arrazoi honeati bertatik nire gertuko pertsona bat aukeratu dut, izango zena Paul Casal Kortaberria jauna, Zarramendi, Wood Strings, Drop taldetako abeslarixa. Eta, kontutan eukiotelako aurreko arrazoiak eta beha izan zelako nahi hardcore munduan sartu nostana, beti izan da nik gaztiagoa nintzanean erreferente haundi bat, eta erreferente izatez gain, urtia pasagolaz bat, lagun haundisa bihurtu da, nire ana izarra esan daigun, eta nire babesa, nire laguntza, eta nire euskarri bat bihurtu dela musika munduan, eta horregatxeatik beha ipatuko neben. Musikari bezala hamarrekoa dalako, baina pertsona moduan ondiokan bastante dute. CD asko erosten dut, aldo duten gehienak, kontzertutan, internet bidez eta abar, baina egisa da, gero praktikotasunatik eta egunerokotasunean streaming bidez entzuten dutela nire musikan zati handixena, Spotify eta holako plataformetatik. Ez dakit gustoko danitza, baina bai leku bitxi bat eta poli bat izan zena, bai Broken Legacy zein Likore batera jogeben, dobletia, eta izan zen Etxauriko jaixetan, jogeben Etxauriko Elizako atarian, Elizako sarreran, eta nahiko kontzertu bitxixa eta kurioso izan zen, da brutala izan zen, da hori aukatuko nahi. Hemen biharra da etxera jokot, seguramente ikusioten kontzertu kantidade haundixatik, eta dauen eskaintza kultural kontzertuei dagokizunez zabalatik, oinatiko Antixenako gaztetxea aukeratuko nahi. Hemen ez dut kontzertu bat aukeratu, berdin dauelako lekuak, berdin dago garaixak, anestesia, edozein momentutan, edozein lekutan, danadia ezberdinak, danadia brutalak ez dakizela ikin dauen, baina kontzertu danadia berezia eta kontzertu danadia de 10 parriba. Orduan anestesian edozein kontzertu aukeratuko nahi. Oroitzen naiz, nire diruak inozinen lehen diskua, exactamente ez dakizen bat urte nukan, 8-9 urte eukiko neben, baina ni oinatikoa naiz, 80. hamarkadan jaioa, eta derrigorrezko CD bat, oinatiko jente gehixena dagunetxean, latzen, kontzientziala infernua, eta hori izan zen gurasuak emun ostein dirua, eta diru horrekin fanitzena erostera. Erosioten azken diskoa, bihar bada aurreko estiloetatik pitximat desberdintzen dana, baina naiz salia musika estilo asko entzutiana, variedadiana eta abar, eta izan da Eire taldean Zauriren bat biztan.